Kaixo lagunok, Luis Friño Santutxuko 6-3ko ikasleak gara. Eta bideo honetan, euskara K noiz jarri behar duzun azalduko dizuegu. Lehenengo kasua. Neska oso azkarra da. Nora ditza denean, singularra da eta ez dugu kari jartzen. Nor baditza pluralean, adibidez, neskak oso azkarrak dira, K jarri behar da plurala delako. Nor kaditza, neskak irakaslea maite du, da agintzen duena da neskak eta ja eta K jarri behar da neskak maite dutelako irakaslea. Zer gertatzen da plurala denean eta nor kaditza denean? Daukagunean, neskek irakaslea maite dute. Ek jartzen dugu, ze neskek irakaslea maite dute. Gogoratu aditzan begiratu behar dugula beti. Eman like eta suskribitu.